arratsaldeko 6ak eta 16 minutu dira. Elkarri bostekoa eman diote. Bi izar handi hauek. Eta badoa Juan. 6ak eta 17 uneanetan. Lauan Pumpa. Sakea luze zazpitik eraman Aimarrek, Irujoren aukera, eta kanpora zijoan, nik uste garbi. Nik uste garbi zijoala, alere, zalantzan sartzea erabaki du Aimarrek. Atzeraka ator Goizutarra, eutxi, Irujo, bolea, ezker Ormarantz. Eraman Aimarrek, Ormabikoa kaskarra. Etzaio eskuan behar bezala sartu alere luze xamar, erti bildu du Aimarrek, jaso Irujo. Kantoko horra lehenbiziko hau. Juan. Ormabikoa, hau ere ez, Ainona, zabalean deja da, Aimarrek, bildu Juanek, eraman Aimarrek aze tantoa, bolea, txokoan eta tanto, bat eta huts, baina lankideok ea errepikapena erakusteko modurik daukazuen, tantoko boskarren pilotaka da izan dela uste dut, Irujok jo duen, edo hirugarrena sake bueltan izan alda. Baldekoa Xabier uste dute. Gantxoa nik uste kanpoan zela. Ea errepikapena. Ez du baina jakingo. Bueno, baina tankera emango diogu. Hau ez, hasieran. Tantoaren hasieran albaldi maduzue. Bai, sake bueltan ezker gantxoa jodik eta peloto izan dek. Hirugarren pelotaka da. Gero tantoaren bukaera ikusi dugu orain eta Juanek nola ospatu duen zaleak bere aldekoak berotu nahirik. Gogorra, tantoa izan dek lehenengo hau bizie. Oso gogorra, 17 pilotaka da. Haus izan dek. Eta hori kanpoan zen, zalantzari gabe. Bai, zalantza izpiri gabe kanpoan zen. Ez beste bateri izan da, pixkate. Ez, hau, ontaz ari ginen. Ontaz ari ginen. Zalantza izpiri gabe, marratik kanpora gainera. Irujo gazpiazpidik atera du hau, laburrago aurrekoa baino eraman Aimarrek. Gantxoa. Ez behar bezala gurutzatua, Aimarrek ere erdi-erdian utzi du eta Juani erori egin zaio. Ados, Jaun Andreok, ados. Motz egibilidik Aimarreken pelota hau, baina hain gontan Irujo pelota ona galdudik, erdi-erdikoa. Aurreko tanton bizita azkar egibilidik pelota, aukera motz egi. Pelota kaskarte zinte izan dek, horreatik velozia hundi jogatu belako, baina oso gogorra izan dek. Bigarren hau tanto kaskarra. Hemen pelotatare alde ikeragarri ez da, Azken tanto honetan 3 pilotaka da. Kontatu dituzte gure lankideek, baina ez, 4 izan dira hor. Zenbakiak bikoitia behar du nahita ez. Sakeari erantzun dionak egin duelako. Orain bai, 4 pilotaka da. Bigarren tanto honetan denera 21. Kanadatik Montrealdik ere mezua bidali digu Julen Apesetxeak. Montrealen ere badirera Euskaldunak Euskal Herriari begira dio. Partidu ona izan dadila, hau pasapok. Hau Apesetxea bera ere ala igual izango da, zapoa. Sake oso motza, baino barrun. Txokoan, eskura etorri zaio Aimarri, ongi gurutzatu du, jaso Juanek, Aimarren aukera, bolea gaiztoa, eraman Juanek, eta ia pasatu ordu orain Iberoarrak aukera, moztu, eta tanto. Aukera izan du Aimarrek. Bai. Biek hasiera hontan behintzatu hain arte aukerak zinaz muatu zazitu behike. Atzeren tantoa Irujon alde iritsi azeatuek, hemen ezkerpa eten pixkatatea intzaiok eta defentsan lan ikeragarri indik eta hemen pelotaka dau pasa intziok, Hau beharra izan da, bikaine. Oroitz Aldasorok Alemaniar ere naiz eta frontoirik izanez, pilota ikusteko aukerarik ez dugu galtzen.
Oldenburgotik, Alemaniatik, Iñaki Uartek ere. Egurra Irujo. Eta Iker Alvarezek dio, ni ere periferiatik ikusten. Aupa Iruñetik. Bueno. TDT-ari dagokionez, periferia da, Iruñea, bai. Ea, laster, konponbidea ematen zaion horri. Mexikotik, Kozumen Lirlatik, finala ikusteko prest, dio Jokin Uribe Etxeberriak. Sakea Juanek, eraman Aimarrek. Haze pelota, haze sake erantzun dion, Lekutara Torrori. Bildu alere Irujok. Aimar, txokoan luze. Ea zer egiten duen Goizutarrak. Jaso Juanek, ezkerrez berriz Aimar, ederki ireki du. Tanto ikusgarri jokatu. Pina eta Aimarren ezkerari itxura hon hartzen zioa, Josean. Oso ona. Nahikoa beldur banienik, baina... Eramandu sakea ikusgarri izan dek, Eta gero nola pelota mugitu ezkerrez, pelota gau behare ikusgarri, Eta gero atzeneko bukatzeko, tanto ikeragarri jokatu dik Aimarrek, eta dena ia ezkerrakin, Eta oso garrantzitsuak ziren tanto hauek dira, inolako zalantzari gabe, batez ere horregatik, Aimarren ezkerra nola dagoen ikusteko aukerarik ez dugu izan orain arte, entrenamentuetan pilota baztertzen baldin bada kolperik etzaio tiratzen, behatza hautsita izanik, pilotak txoste egiten baldin badu, min hartu zuen haren antzeko sakeren bat ateratzen baldin badu, esparrinak kolperik etzaio tiratzen, hemen berriz tira beharra dago, hemen datorren bezala jo beharra dago, eta lehenbiziko tanto hauetan begirik kendu gabe egon gatzaizkio Aimarren ezkerrari, eta ikusten da, oraingoz behintzat ikusten da ongi dagoela, gero kolpe txarren bat hartzeko arriskua beti dago, baina oraingoz behintzat oso itxura ona ematen ari da Goizutarra ezker horrekin, eta oso pozgarria da partidaren, finalaren, ikuskizunaren mesedetan. Trentotik Naiara Ruizen agurra Italiatik, atera du Aimarrek, luze. Larri erantzun dio Juanek, txokora, ez du hor asmatu Goizuetarrak. Irujo ezkerra irez. Jaso Aimar, tantoa menpean hartua du. Eta ederki jarri du ezker horman. Aurretik da Aimar. Hor dituzue, Azkuna Bilboko alkatea eta Bilbao Bizkaiko aldu nagusia. Erki gurutzatu du. Hobeto ezin. Zenbat beharrote du dirua gorritzeko. Nik uste buruzkeo pare neon gala, Harri bili. Eta gorri goal. Aimarren sakea. Dio Irujo. Eskuin sotamanoa. Jaso Juanek. Ezkerror maskorekin. Pilotaka da kaskarra Juanena. Bildu Aimarrek. Ezkerra ire sartu da Juan, txokoan utzi, Aimar erraz iritsi da. Bildu, Jaso Juanek, eta luze jarri. Aimar airez, urrundik. Bolea Juanek, biurri. Ongi Aimar. Tanto nekagarri hau, Oso. Orain arteko tantori piloteatuena, lehenbizikoak 17 pilotakada izan ditu, honek bat gehiago, 18. Denera, iruna doazela, 70 pilotaka da. Asko dira, asko. Iñaki Azkuna, alcalde de Bilbao, arratsaldeon. Arratsaldeon. Un inicio de partido muy prometedor. Impresionante. Lo que no sé si van a aguantar los 22 tantos así. Porque son dos fenómenos de la naturaleza que lo llevan con el 3-3, 3 empate y vamos, ha sido impresionante. Las cortadas, el esfuerzo que han hecho. Pero le veo a Olaizola mejor de lo que yo pensaba. Yo creía que estaba en peor forma, pero le veo bien. Irujo es un portento de la naturaleza.
Son unos artistas en el remate, pero están una vez más exhibiendo una defensa ambos, pero poderosísima. ¿Y qué van a hacer? Se temen los dos, son buenísimos los dos, y entonces se miran de reojo y hacen todo lo que pueden. Pero dos portentos de la naturaleza, con una zurda extraordinaria los dos, pues están a la defensiva, pero al mismo tiempo al ataque. ¿Uno se atreve a dar un pronóstico? No, con un 3 iguales a estas horas, no. Dice la cátedra que va a ganar Irujo, puede ser. Pero otro está mejor de lo que pensaba. No me atrevo. Es más difícil esto que el Madrid-Barcelona. Muchísimas gracias. Venga, Eskerrik asko, Iñaki. Iñaki Azkuna, gozatzen ari da, bistan denez. Eta diro kontuak aipatu dituzue, eta diro kontuak 3 eta 2 Aimarra aurretik zela, dirua parean urdin. Eta orain aldetxoarekin, dirua urdin jakina, hirugarren tantoa berdinketa lortu duelako Juan Martínez de Irujo. Etenaldia Aimarrek eskatutakoa izan da. 7. aldia dute hau. Elkarren aurkakoa, lauterdian, bi mutil hauek. Iruna garaipen dituzte lortuak. Dena den txapelketa nagusiari dagokionez, Irujok bera garaipen gehiago. Badoa Juan. Gurutzatua, eraman Aimarrek. Bolea luzea ona. Barruan da. Erdi-erdian utzi du Juanek, ez dio ezer egin. Gero Punpalaster gaizki joan da, Aimarren aukera, pixka bat galarazi ere egin dio Juanek, baina Aimarrek ez du barkatu. 4 eta 3 aurretik da berriz ere Goizuetarra. Bai hor pelota horta ezin iritsi zibiliek eta gero lekuzkanpo harrapatuik Irujo erdi paren da gero mozture oso ondo indik gurutzatuz. Olaizolaen sakea. 80 pilotaka da. Eta oraindik 4 eta 3 doaz. Jaso Juanek. Pelota bea ateaula irituzatak. Zabalean utzi du Aimarrek goxo, gainean Larri. Juan ahalegin handia egiten Aimarren aukera. Eta ez du barkatu. 5 eta 3. Oain tanto bikaina jokatuik, teknikoki eta pelotan oso ondo aidek, Defensane bai, baina gero pelota Irujo baino hobeto mugitzen aidek. Irujo etzatak irutzen oain arte pelota mugitzo garain dasmuatu nik. Defensan da beha elan honaiten aidek, baina Eugenio Lópezek dio, egurra Irujo, zergatik Olaizola gorriz, alaxe da okiolako. Lauterdiko txapelduna Irujo da, baina Gorriz urte osoan jokatzeko aukera ematen duen titulo bakarra buruz buruko txapel nagusia da. Eta Aimarrek lehenago debutatu zuenez, profesionaletara lehenago pasatu zenez, Aimarri dagokio Gorriz jokatzea. 6 eta 3. Sakez hause partiduko lehen biziko tantoa. Hoi etzatapa, nahi ondo iruditzen. Txapeldune lauterdikoa berez Irujo dek. Baina eta txapelketa hontan errespetatu berlikea, txapelketan hontan. Eta lehen esan detena Gorri jokatzen duen bakarra. Urte hori bazekio. Lauterdiko txapelduna da. Irututzatak ez dit ikusi, pelota eskatunen, baina irututzezatak pelota hau Irujo nadala. Ez dakit hori egiaztatzeko modurik izango ote duen Koldok. Erki erantzun dio horri, urrundik sartzera behartu du Aimar, berak ere luze jarri du, bildu Irujok, Aimar. Eta gantxoa txapara joan zaio, etzen erraza, Oso goitik zijoan pilota, oso goian hartu behar izan du.
Urruti Xamar ere bai, 4-6. Iñaki Debarbajerisek dio Mexikotik, Pueblatik, bi euskalduna postuan, hau bai partida, hau bai kirola, eskuminak Euskal Herriari. Eta Unai Urkiak, lau Gipuzkoar Bremenetik Irujorekin sufritzen, eta Valentziar bat, ambientiakin flipatzen, Egurre Irujo. Saskian 3 pilota, laugarrena, Irujo atera berri duena. Eta arrazoi zenuten, lehen Aimarrek atera duen pilota, berez Juanek aukeraturakoa izan da, beraz badabiltza betiko joko horretan pilota aukeraketan gauza bat ezan, urrengoan beste hartu, hau ere finalaren barrukoa da, eta ari dira kontu horietan. Irujoren sakea. Sakeak ateratzeko Irujoren material biziagoa, hobea, baina hori aurkariak ere balia dezake. Ongi irten zaio Aimarri, eraman, Irujoren gantxoa, bikaina. Txartzat eman dute. Nik barruan ikusi dut, baina txartzat eman dute. Baliteke, kanpoan izatea, ez dakit. Batzuei ez die grazia hondirik egin. Ea. Hemen ikusiko ote dugu. Barrun ematen dik hemen, ja. Ez dakipa. Gudeko pelota. Ez dakipa. Zuzenean barruan ikusi dut, hemen baliteke. Hor ja pilota beti gora doala ematen du. Atzeko irudirik ez aldaukagu, lankideok. Hemen. Ez dakit, baliteke barruko ertza, barruko kantxoi aukitu izana. Kantxo ederra zen, baina epaileek aho batez erabaki dute eta ez dago zer esanik. Eraman Aimarrek, Irujo, volea luzea. Airearen bila doa, txokoan, jaso Aimarrek. Txokoan berriz ere, eraman Aimarrek eta oraingoan arro jarri gainera, haze defensa Goizuetarrak. Punpalaster gora. Tanto bikain izan degalare, guain gortan ondo muitu Irujo. Pelota ez dik asmoatu, ez dik asmoatzen nahi bain arte, pelota muitzen. Ez zaibinek inspiratuta, baina guain gortan pelota oso ondo muitu dik, eta olaizola defensa bikain erakutsik. Baina atzenek hortan ezin izan duik, hanketa moztu ziok, eta hor, atzeko horpokiko, eta gol aldaintzio pelotorrek. 106 pilotaka da. Bueno, eta orain honetan Twitter bitartez iritsitako mezu bat ere badugu. Eta 11 lekutatik jarraitzen duzue, lauterdiko finala eta 11 lekutatik jarraitzen dituzue guk eskaintzen ditugun partidak. Jeseus! Ea, aurkitzen dudan mezu hori. Begira, zer kontatu digun Eulogio Gonzalezek. Hemen finala ikusten Jakutzen, Siberian. 38 gradu zeropean. Aupa mutilak dio. Aupaik hilko espaiz. Hemen ez da hotza hundirik. Giroa bero pilpilean. Irujo gatera du sakea. Moztu orain. Ezkerrez handia eman dio. Aimarrek jaso nolabait. Irujorentzat aukerakoa. Moztu jaso Aimarrek. Bolea Biurria. Ireki apur bat Goizuetarrak. Sotamanoz. Eta hori lurrera joan zaio. 6 eta 7. Beste 11 pilotaka da. Tantonetan. Eta denea 117. Eta eskin honetan, Augusto Ibáñez. Augusto, buenas tardes. Ritmo, pero sí, yo creo que lo que esperábamos, los dos están intentando marcar un poco el ritmo, pero
los dos están jugando sobre todo un ritmo muy alto, dándole velocidad a todas las pelotas, un desgaste físico estos primeros tantos importante y bueno, a ver quién es el que coge o se despega algunos tantos que puede ser a mitad del partido para adelante importante. Atera du Juanek, Larri erantzun dio Aimarrek, txokoan deja da ez oso ona, Aimarrek ireki, Sotamano zongi Juan, luze, bole Aimarrek. Eta kanpora joan zaio Irujori. 8-6 aukera ona izan du. Beste tuit bat ere bai, askatasunerantz izeneko batek bidalia. Nafarroan ez dago Euskal Telebista LTD-ren bitartez ikusterik. Kantabrian ordea, inolako arazorik gabe ikus daiteke. Marka da hori ere. Eta Ion Garinek, hau Nafarroako epailea da gainera, alaxe dio. Nafarroan bizi da eta Siberian pilota ikus dezakete eta Nafarroan ezin. Bueno, Siberiatik internet bitartez ikusten ari da noski, ez TDT bitartez, baina bai. Marka da, nola nahi ere. Maltan ere ari dira lauterdiko finala ikusten. David Gonzálezek alaxe jakinerazi digu. Aupa Aimar dio. Akoruñatik Irujozale amorratuak diren 3 nafar pilota ikusten. Aitor Mozok bidalitako mezua. Egurre Irujo. Aupa Lakuntza, Oteitza eta Etxauri. Dani Bilarrek Alemaniatik, Oldenburgetik agurra. Partida itzela doa. Alaxe da bai. Lotzetik, Poloniatik, Odei Landaren agurra. Bi euskaldun finala ikusten. Aupa Irujo diote. Eta hor pelota bile, baina atzeneen Irujo nateadik. Lehen ibili nube. Kanpora joan zaio. Aukera ona zuen, ederki bihurritu du, baina gehiagitxo ireki. Hau Aimarren lehen gusua da, Goizuetarra. Eta ez zaio batere gustatu. Egurro txori. Baina nabarmen izan da kanpoan. Arrastotik ere kanporago. Eraman Aimarrek, Larri, Irujoren Ormabikoa, ez Ainona. Txarra. Txokoan, Aimar erraz iritsi da. Baztertu gintzaio ireki. Bolea. Aimar. Txokoan, gain-gainean. Eta hori kanpora doa. 9-7. Bi tanto zauretik. Aimar Olaizola. Eun eta 15 pilotaka da. Eta Aimar asko zobeto pelota mugitzen nahi dek, Eta Irujo defensan dalan bikain egiten nahi dek, baina gaur etxioat bilatzen esaten nahi naizena. Pelota mugitzeko garaien da idea igabezabilek. Da bitxuan zentzabilek. Ez dik asmoatzen pelota mugitzen, da kasontan Aimar aldeat eta beste mugituazten. Eta tanto bukatzen. Hemen ikusten dut, numerotan, Irujo dizkik, bat aire zindakoa eta bestea luze jota, beste ikiztik, besterik ez, bi bakarrik berak eginen, bai. Ermuko pilota taldearen agur bat ere jaso dugu. Bueno, eta Urrestillatik ere ongi ikusten omen da, Mikel Berasategik dioenez, akabo ba! Oain bere atei, pelota, aldatu indik. Olaizolaren gantxoa. Moztu Juanek anketara, ongi moldatu da Aimar. Bolea zabalera, jaso Aimarrek. Gaizki jotakoa, Ormabikoa legezarrean. Eta hori kanpora joan zaio Juani. 10-7 tanto zauretik da. Olaizola.
Eta ez da oso eroso, Juan, ez. Ez da oso eroso. 154 pilotaka da. Lan erdietarako tanto bakarra falta. Aimarre, gor. Bildu bakarrik, ez. Ja, aprobetxatzeko moduko pilota zuen. Juane, gerra zeldu baita. Beti saieska lanak zaildu egiten dira, baina... Nik uste Zabaletik luze jotzea jundala, baina... Ez di behar bezala zehatu. Ozatu pelotoi, kanpo aldaintzio. Eraman Irujo. Aimarren gantxoa. Luze jarri du Juanek. Oain aurrea gaizki jundek. Eta orain honetan, 8. Irujorentzat. 152 pilotaka da. Azken tantonetan 8 izan dira. Eta iragarkientzat tartetxo bat egingo dugu. Amaika eta 8 Aimar Olaizola aurretik da. Ea azken tanto ikusteko moderik dugun. Iragarkientzat ere tarteak egin beharra dago naita nahi ez. Hemen duzue Juanen sakea. Aimarrek erantzun. Osorik ikusi izango dugu tantoa. Juanen bolea. Eta... Lau pilotaka da, 6 izan dira. Eta azkenengo bolea hori Zabalera benetan ikuskarria. Partiduko benetakoa, Oso ona. Eta aldea gero eta handiagoa da, une honetan, 4 tanto zaurretik da. Aimar Olaizola. Eta ez dute, tenaldirik egin nahi, Ez Irujok eta ez Patxi Eugik berak ere. Patxik pixka bat harrituta nauka. Eta hau, pelota hau gozatu gabe, izatela irutuzeta, baina ez zatak irutzen, hola galtzeko izan darik, hor ero inde pelotoi, botea etzio gain naturala inez. Ies inda gozatu gabe pelota izan da lako hemen. Hor ero indeak eta boteran naturala etziokin. Luze, barrun, eta tanto. Sake oso luzea. 13 eta 8 eta orain etenaldia egin nahi, baina orain ezin. Sakez egina izan baita tantoa. Ni berantetxita nago, Juanen etenaldiekin. Nik uste lehenago eten behartzuela partida. Eta kontrolpean darama Aimarrek. Eta hobeto jokatzen ari da, nik uste merezimendu osoz doala aurretik. Baina alata guztiz egindako baino galdutako gila gehiago izki, Eta bukatzea kostatzen ari zaie bi tanto luze gogorrak ondo jogautako bai, baina eta bate bat Irujoi, bukatzeko garaien egindakoetan alde handia zago. Aimarrek sakez bi, bestela egindako 6 ere bai, Irujo berriz bi besterik ez. Erdian utzi du Aimarrek, moztu Juanek. Irujo. Aimar ongi, oso ongi. Sokora Juanek.
Aimarrek erdira, baina oinetara. Irujo. Ezker hormaran, zongi Aimar. Hau ere tanto gogorra, gantxoa Juanek, bizi-bizia. Eta tanto, bederatzi eta 13, oraingoan bai. Hau ere tanto gogorra izan da, beste 16 pilotaka da. 168 denera. Asierrek anaiari deitu egin dio. Eta etenaldia eskatu dute Olaizola anaiek. Iragarkietaragoaz. Zazpiak 12 minutu gutxi. Bilboko Bizkaia pilotalekutik zuzenean gaituzue une honetan. Irujok 9, Olaizola bigarrenak 13. 5 tanto zaurretik joan da Aimar, 13 eta 8. Azken tantoa Iberoarrak egin du. Eta mezu eta agur gehiago jasotzen segitzen dugu. Urko Martinezek dionez, hauaitarrak harrituta daude kirol arraro honekin. Copacabanatik, Bostondik, leku askotatik, pilotazaleen agurrak. Irujoren sakea. Jaso Aimarrek. Gantxoa, ona, baina Aimarrek ez du bildu. Biltzekoa zuen inolako zalantzarik gabe. Gantxo bizia izan da, baina jarrita baitzagoen. Eta Aimar beare asko galtzen ari dek, Roberto García Roberto, partido politia ikusten ari gara. 180 pilota kada gutxi gora bera, eta ze erritmo. Bai, uzek handuzkio politia da. Bueno, partidu edozien egutera joteko moduen dago, bat zenbeste da, eta horren mantentzen dago. Bai ritmo eta bai, zer ikusiko azetik. Zerrik asko. Atera du Irujok, arro ederki erantzun du Aimarrek bere buruari denbora emanez, deja da. Eta hori ere eramateko modukoa, zenba, ez baita deja da ona izan. Asko mineitekoa, eramatekoa ez. Gero beha... erasora pasatzekoa. Erasora pasatzeko pilota zuen, baina hor ez da hori bezain azti ibili. Irujo azken 6 urteetan sailkatu da final aurreko ligaskarako. 6 urtez jarraian 4 hoberenen artean. 5 final eta 2 txapel. Bi finalak ere Barriolaren aurka irabazi ditu. Eraman Aimarrek. Irujoren sakea. Gantxoa, ona, eraman Aimarrek. Eta hor ere, gaizki Aimar. Eta asko galtzen ari dira. Eta tanto oso gogorrak eta oso onak izan dira. Bukaera ederrak ere bai, baina hasieran gehien bat. Eta alata guztiz, orain arte ikusi dugunak ez dauka elkarren aurka ligaskan jokatu zuten partidak izan zuen mailari. Nahi etzatak gaurko partidu gustatzen nahi. Asko galtzen nahi ditu. Hasieran tanto gogorra bikaina jokatu izkie. Baina pentsa, 5 tanto zaurretik izan du Aimar. Tanto bakar batera jarri zaio Birujo. Eta
Behatzi galdutako. Eta tarte honetan Aimarrek hankazulo handiak. Denak beha galdutako izan ditu. Behatzi galdutako izkik, Deja dau ere oso kaskarra. Larri izan da barruan, eraman Irujok, bolea txokora eta tanto. Baina orain ere ze deja da, egin du Irujok. Kaskarra baino kaskarra. Aimarrek beak enbeste aukera eman eta Irujo beak oso gutxitan asmaturik, Hiru tanto izkik indako bakarrik, Bi airez eta bestean luze jota. Horrek esan nahi dik Irujo ez dala ondo jogatzen nahi. Nik Irujokin hasieratik izaten nahi nauk, gaur pelota multzo garaien dezten ikusten inspirauta. Behatzei egeinetan dantzan, eta beak gehiotan nagusitu balik, gehiotan pelota Aimar jarri balik dantzan, aldeatatik bestea, eta ez tegaz moatzen nahi pelota multzo garaien. Atera du, Aimarrek erantzun Juanek. Atzea berriz, Irujon pelotateadik. Oso bizi txokora. Aimar, erasora pasatu nahirik, sotamanoa, eskura etorri zaio Juani. Gurutzatu, atzeraga atorra Aimar eta eraman, botez jarri da Juan. Moztu bizi, jaso Aimarrek, boleaz Juan. Txikitzera, eraman Aimarrek, eta zutitu da, gantxoa ez du gurutzatu. Jaso Juanek, tanto ikaragarria jokatzen ari dira, Aimarren gantxoa, bildu Juanek. Txokoan Aimarrek demora eman dio Juani, baina utxaranta egin du. Biek ere izan dituzte aukerak, Haundiak, orain arteko tantorik piloteatuena, hogeita bat pilotaka da ondo jokatutakoa, Baina biek ere izan dituzte aukerak. Aimarrek haze pilota eraman duen bole aura benetan gaiztoa izan da. 15 eta 12 aurretik da Olaizola, Irujok etenaldia eskatu du iragarkiak. Amabost eta 12. Aimar Olaizola. Irabazten. Eta, bueno, Twitterri dagokionez. Badugu beste albiste bat ere. Paul Busek jakinerazi digu. Ez ditugu izango milioika biztanle. Ez slow motion kamerarik, egia, gaurkoan ez. Ez 40.000 pertsonako frontoirik, baina Irujo trendik topik da. Bada zerbait. Lortu dute Irujo zaleek, Irujo trending topik izatea. Atera du Aimarrek, jaso Juanek. Juan.
Ezkerka da luzea, txokora. Aimar, gantxoa. Juanek moztu, eskura etorri zaio Aimarri eta zer egin duen. Inigo biziko jokaldia eta alaxe fortunatu. Etzen ba erraza. Zaileuen arriskukera garri gartuztik eta oso ondo atea zaio. Jokaldia suerte asko kine bai. Hoi jagunde, baina... Bai, hortara joan da. Beraz meritua eman behartzaio, baina... Oso zaileuen. Aimar anaiaren ganadoa. Nonbait, irristakor xamarra dago lurra eta... Martin alustu zen, Martin. Sortea ere, jokoaren parte da. Bai, oraingo hau garbi ikusi da suerte izan dela, Juanek ez du asmatu kruzatzen hor eta eskua bota diot, azkenean suerte pixatekin tanto derra indi. Baina ez da aurretik amazegetan hori suertea. Ez, ni uste dut Aimar hobeto ari dela partio irakurtzen, Juan agian presaka ari da, ni uste dut Juanek botez eta pixak gehiago landu behar dola partidua. Aimarrek sakearen bitartez hirugarrena, hirujok bat bera ere ez du eta Aimarren eskuri nola zegoen ezkenekiela eta agian gurutzatutako sakeekin erasango ziola eta 11 kontu aipatu ditugu, baina hirujok sakez bat bera ere ez, Olaizolak 3. Dani Azurmendiren agurra, Burkina Fasotik lauterdiko finala ikusten. Afrika pilota zale, dio. Aimar Olaizolak 4 final jokatu eta 4 irabazi. Boskarrena ere baote. Gaiztoa da hori. Eta tonto. Eta orain etenaldirik ezin eskatu hirujo. Premia gehiago izan duenean. Ez du nahi izan. Eta orain premia orain ere bailatza. Baina orain ezin. 18 eta 12 alde erabakigarria ez da gutxiago. Hirujo kantxan dagoela kontutan izan da. Baina oso garrantzitsua bai. 2002an eta 2004an Barriolari irabazi zion Aimarrek. 2005an Xalari, 2008an Hirujori. Eta sakez beste bat. 19 eta 12. Eta atzenen Hirukon pelota behak jokatzen, gehinen, Aimar. Berea momentuaten atea, baina atzenen Hirukon pelota gehiago sakatzeko daskuko beha, miniteko. Gontixen daskuz gehiago ateatzek, gehiago putendek. Eta nik uste hortak usiateula Aimarrek. 13 eta 8 aurretik izan da Aimar. Aimarren utzei esker 12 eta 13 hurbildu da Juan, baina orain 13tik 19 zuzelean aldegin dio Aimarrek. Arrika, Aimarren alde. Asko sakatzen. Eraman Juanek. Deja da. Ezin kaskarragoa. Moztu Aimarrek erdira. Larri eraman du Juanek. Suerte handiarekin. Bolea, luzea, bizia. Jaso Aimarrek. Ea zer egiten duen Juanek. Tanto hau derrigorra du. Eraman Aimarrek. Boleaz Juan. Bere burua saldu besterik ez. Eskura eman dio. Olaizolak txokora. Nolabait jaso Juanek. Aimar. Luze jokatuz. Jaso Juanek airez. Gurutzatu eginda gaizki. Oso berandu eta gaizki. Eta ala eta guztiz ere. Tantoa gorri. 20 eta 12. Hirujo esertzera baldima dator. Azken etenaldia egingo dugu iragarkientzat. Alaxe da. Etenaldia eskatu dute. Azken utxartea.
Juan Martínez de Irujoa serre bizian etorri da. Atxeden seteko plastikozko aulkiari ostikada batez puska batzuk kendu dizkio, ezpal batzuk. Eta gero aldageletara joan da. Bai, eta aldageleta gehienetan aldatzen diren lekura joaten dira, baina ez, masajeak hartzen dituzten lekuraino joan da, eta marmar batean eta maldizioka sartu da, ez dakit, lesioren bat duen, edo besterik gabe barruan duen minaren ondorioa izan den, aulkia apurtzearena, eta orain hor masajeak hartzen dituzten hortan iskutatzea, baina barruraino sartu da, eta momentuz behintzat azaltzeko itxurekin ez. Juan Mari, Juaristi, arratsaldeon. Bai, arratsaldeo. Pilotak gora, pilotak behera, eta Aimar gehienetan Irujoren pilotarekin ari da jokatzen. Bai, hori ez da lehenengo aldia gertatzeana. Hori historien alaxe izin da, bestin pelotatik jarundeko bestin pelotik jokau. Baina, bueno, pelota die, bakutxe aukeratekue, baina zestan daurenak ganai jokauleik ezu, así que pelotak nik hartauteko izileke, baina azken inda, zestan dauren pelota dana die, danantzago. Zer iruditzen zaizu, alde handia dagoela, piloten artean? Bai, bueno, aldie, Irujonak die bizitxo die, eta Aimarrenak zailo die moitzen. Baina danak nahiko bizi die, gaur pelota motelik ez da, pelotarik ez da nahi bizik, o motelik bizitzen nahi jode, porque arrezo ebitzei eta, bueno, ala da asuntu eta hola zeio harko dugu. Eskerrik asko, Juan Mari. Bai, zauei, agur. Lehengoan ostegunean pilotak hautatu zituztenean Aimarrek ez zuen kexarik azaldu, etzen kexatu, baina nolabait zeharka izan bazen ere adierazi zuen Irujoaren pilotak biziegiak iruditzen zitzaizkiola, baina gaur haiek erabiltzeak ez du esan nahi orain onak iruditzen zaizkionik. Aprobetxatzeko arbaizik. 21 eta 12. Muitzeko garaien derreza hok eta sakeak batiba sakatzeko eta asko zaurek eta saketi miniteko eta partidu gehien behintzat Irujon pelotakin jokatu. Habe, gehienean, oso tanto gutxitan atera du bere pilota. Eta Aimar boskarren txapeletik oso gertu dago. Argentinako euskaldunei agur bat, beraiek ere bidali dute eta David Rodríguezek Tokion astelenean finalaz gozatzen, hau logurea, hau Aimar. Atera du Aimarrek azken sakea. Eraman Irujok. Ormabiko luzea Juanek. Jaso Aimarrek, Juanen aukera. Ezkerrez, erdira. Bere burua saldu du berriz ere, Aimarrek ez du aprobetxatu. Eta bukatu da! 22 eta 12 azkenean. Erraz lortutako garaipena izan da gainera Aimarrena. 12 eta 13 urbildu da Irujo. Aimarrek berak emandako aukera haundiei esker. Eta handik aurrera bat bera ere ez du egin. Hortxe uzue, Olaizola. Lehen guzuen, ingurukoen, urbilekoen besarkadak eta zorionak jasotzen. Eta hemen du nerekin Aimar. Aimar, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, hainbeste gauza pasata gero, berriro ere bosgarren aldiz lautarrian txapelduraz. Nik uste, bostarren baino, beste txapela bat, nik uste. Oso importantea, eta, baina, kontutan eukita azken aldi nola basoan, nik uste mantik importantzi gehiago. Ritmo ikaragarri izan da hor partiduan hasieran batipat, baina hutsak ere. Beti esateuna nik uste. Ritmo hontan jogatuzko normala dela paio egitea, ez eta gaur hori ikusi da, biek aukera inun bakoitzen aire bila, eta hola normale baino paio egiteko. Zenbat pentsatu behar den ze pilota atera, berearekin jokatu du bila partidu erdia bai? Lau pilotak inibilik, ez nik. Nereke biek ibilik jut, bere pilotak ikusten nun, bere pilotak ine horre sakekin emina gehiago iten nula. Gero, berak partidotik atera eta bezala, ire ritmoan, nik txistuako eta harek dantzain. Nik uste, beti esaten joan ire hasieran eutxizkeo. Hasieran uste da zaian, ez berak. Kristo melozea ematen dio eta ez terresa hasieran ustez, eta nik uste. Erdi arte ongi eutxi eta hortik aurrera nik igol gehiago asmatu. Aitak ere poza errartu dik? Nik uste, ezin izan du hemen hon.
Bueno, bera partiduz ikusten zitun ez, eta nik uste balengon esan nun. Gaurko partidua berari eskeniko nila, nik uste, berak hemen ezin izan dugun, minio seguru partik ikusten ondu dela. Zoriona denon partetik. Vale, eskerez. Aimar Olaizola, eta ondoan Asier, Elena. Bai, anaia ere erabat unkituta Asier, zoriona. Eskerrik asko. Bueno, oso berezia biontzat ere txapela. Bai, ala da, ez. Nik uste dena gala izaten diala, eta bueno, hau gehiago, ez, azkeneko asten, dena eta egin. Bueno, azkenean Asier uste baino errazago. Bai, bueno, oita amabi azkene, bine, bueno, hasieran oso berdintxua izan du da, bine, bueno, biharren parte nik uste Aimarrek erregalo gutxintio, eta nik uste irujo partidutik ate dela, ez, eta bukaeran basakekin ez da izematen txin, bine, lau bos egiten dizkio eta hormina hundi egin dio, ez. Daigarria, aste guztia eman dugu saketik min asko egingo ziola agian Martinez de Irujok Aimarri atza horrela zeukalako, eta Irujok ez dut uste saketik egin duenik, eta Aimarrek gutxienez 6 behintzat bai. Bai, ala da ez, aste azkenen haitu ginen hemen entrenatzen, eta oso ongi bizen, oso gustora gelditu zen restatzen, eta zuk esan zuen bezala, Irujo sakatzaile handia, Aimarrez eta sakatzaile handia, baina bueno, gaur biharren parten oso sake honak intxu, eta bueno, Irujo giru lauz bat utzi ditu berriz, eraman beharreko sake. Gozatu eta zeuri ere zorionak, Asier. Hane Iriazabalek nolako pikea sortu den Trenton, Irujo eta Aimar zaleen artean, aitarentzat goraintziak bidaltzen ditu. Amaitu da aurtengo lauterdikoa, final hobea espero genuen, bi asteko atzerapenak etzion mesede handirik egingo Irujori, hain segur, baina alaxe erabakizuen enpresen ligak, erabakizuten enpresek, bi asteko atzerapenez jokatu behar izan du, Aimarrek erakutsi du lehenbiziko pilotagatik gainera, ezker hori ongi dagoela, oso ongi manejatu du, ez du keinu bakar bat ere egin, ezkerrari heldu edo min hartzen zuen itxurarik ez du egin une batez ere, eta oso ongi jokatu du, asko zobeto jokatu du, berak ere huts asko egin da, egia da, bolada batean bereziki, hor Irujo 8tik 12 joan zaion hartan lau pilota erraz galdu ditu bata bestearen atzetik, baina egindakoetan aldea ikaragarria da, Irujok 3 tanto besterik ez du egin, 2 airez eta bat luze jota, eta horrela ez dago irabazterik. Hasieratik ikusi gaina, hasieratik tanto gogorrak izan dituk, oso gogorrak hasieran, baina Irujo defensan da ondo ibiek, ondo moldatu tanto aitan, baina aukera izan duen da pelota ez dik mugitzen jaki, ez dik bukatzen jakin izan du, batipat airez, eta horre ondeko gerra Irujona, eta gero partiduti erditi aurrera, atea inda partiduti erabat, be honeti atea Irujo, eta be burukin oso azarre bukatu, nik uste be burukin, oso azarre bukatu nahi. Jon Garinek... Atzen patxi euri gaina barkamena eskatu zuen, partidu. Jon Garinek, Nafarroako epaileak, imaginatzen aldozu futbol jokalari batek gol aukera bat utsegin eta gero aldageletara joatea inori baimenik eskatu gabe. Bueno, hori gaur antzeko zerbait ikusi dugu. Hor dituzue, aurtengo lauterdiko 2 pilotaririk onenak. Irujo txapeldun orde. Eta Aimar Olaizola txapeldun. Aimarren lehengusinak ere ikusi ditugu hor. Eta ama lehen hasieran ikusi dugu. Ez dakit orain non ote den, baina gustura izango da. Tristuraren barruan poz eder bat bai. Aimarrentzat sari hori gogarazi nahi dizuet pilotazaleok, finala berriz ikusi nahi izan ezkero eitb.comen sartu eta nahieran lehiatilatxoan izango duzuela aukera, nahi beste aldiz ikusteko aukera, bihartik aurrera hor izango duzue.
Aimar txapeleta guzti. 2011 urtean Binakako txapeldun eta Lauterdiko txapeldun. Eta une honetan bat ere txapeli gabe dago Juan Martínez de Irujo. Binaka etzen finalean sartu. Buruz buru ere ez. Eta Lauterdian finalean sartu bai, baina irabazterik ez du izan.